proposamenak esaten duna da gaur egungo trenbidea erabili daitekeela tren guztiak pasatzeko hortikan, ez? Nahi dugu berritzea, nahi dugu ondo jartzea, nahi dugu bikoiztea, ze orain momentu honetan dago trenbide bat bakarrik, eta horrela tren asko ibiliko ziren hortikan, baita merkantziakoak, eta gero tren laster batzuk ere pasatu ahalko ziren hortikan, baino gaur egungo trenbidearen joaten den tokitik, eta ez da beharrezkoa egitea beste trenbide bat paraleloki kriston dirutza kostatuko zukena, eta gure proposamenak balio du 2000 milioi euro gutxiago, ez? Eta denborak dira nahiko antzekoak, ez? Beraie planteatzen dituzten denborekin edo. Eskatzen diegu ere obra guztia gelditzea, ez? Eta gaur egungo trenbidea berritzea eta ez egitea beste sarraski bat, ez? Lurraldean ere bai. Eta gure poltsikoetan. Thank you.